Kaixo launok, ongi etorri txorienera, denboraldiko azken aurreko saioa eta klasiko neguna denez. Patrik, aurrek arri ditzut, Klasiko bat ekarri ustazu? Eta kalidadekua. Bai, ikuste dut, tamaina hundixa da, txangurruana. Txangurrua Donostia herrera era, txangurrua labean erreta prestatuko dugu. Bueno, betiko errezeta klasiko bat, garai batean jatetxetan da gainean normalean beti oskolak gorde egiten ziren oskolean bertan zerbitzatzeko, gero, bueno, modernizatu zen eta olako kokotera, olako plater berezietan ere zerbitzatzen zuten. Baina, ointxe, itzuli da berriz oskolera. Oskolean oina dira berriro, ez? Bai, ez dakit, bai. Eta ikusiot bai, olako bajilla batzuk eta sartzen da dela oskolan formakin eta orduan hor sartzen da. Hau bitxia zana, jatetxetan da, izaten gendun platerekin batera eta garbiketzakoei sartzen zuten garbigailuan. Bai. Oskolaz, hombre, hauek garbitu behar dira, gero jateko berrera biltzeko. Berrera biltzen zinuten. Bai, gero egiten zara. Pentsatzen zara, asko egiten zen, gero, bueno, batzuk egiten zuten, gero hartu eta isostua, segun denboraz nola zabiltzen, haragi isostua erosten duen, ja mamurtutakoa, txangurro erabiltzen beharrean, erabiltzen zuten buia. Beste, aidia da, boiero deitzen dana, dala pintza handiduna, hori da. Eta orduan, kalidadia jetxiten da, baina oskola erabiltzen zuten hau. Karesteana da, espada. Nik hemen, hauken dingo dut. Hemen indut egozi. Egozteko txangurrua oberena da itxasoko gura. Itxasoko gura denok ez du izaten eskura. Orduan, espadin badakazue, hemen izaten da 2 litroko 40 gramo gatz gutxi gora bera, azenario bat eta kipula bat. Irakiten da honean sartu eta tamainaren arabera, baina 15 minutukin normalean nahikoa izaten da. Guk hori, Miramonen gauz, berez 17. autobus hartu dugu, jetxi gara, ondartzara, hartu dolako botila bat eta horrekin ino. Ez? Ez, Patrik, azenario eta zeuzkan horre zintzen ikusten. Bai, itxasoko gura, azenarioakan zeuden eta kipula batzukan justo flotatzen, da esekin hartu dugu eta hobeto atera zaigu. Bueno, nola egingo dugu gure gaurko errezeta hau. Kipula eta porrua txiki moztu eta erregosten jarriko ditugu oliba olio eta gurin pixka batekin. Tomatea zuritu, txiki moztu eta gehitu ingo dugu. Jarraian, patxarra botako dugu, txangurruaren haragia eta gero itxaski salda gehituko dugu. Oskola beteko dugu, ogi birrindu pixka bat gainetik, gurina eta labean gainerreko dugu, burruzkari geratu arte. Hemen, gero errezetan, jarri dizuet itxaski krema, osai moduan. Itxaski krema bat egin dugu, hau da, amerikana bat, ingen duen, txorienen ingen duen ematen. Orduan, ikusiko zuen, erabiliko da, zenarioa, tomatea, kipula, gero hemen, izosgailuan, aste hauetan da hilabete hauetan gordetzen jungaren buru eta gamban eta danak gordeta izan ditut, horiek erabiliko eta ingolako patxarraekin, ardoarekin da horrelako itxaski saldat eta horrek emango dio zaporea. Eta errezeta honen historia hemen pixka bat dator, gero kontatuko dizuet, orduan nahi eta nahi esko osagai bat da hori. Orduan zan da, ni txikitzen hasiko naiz. Bai, da, hori ez, arrain sopan oinarrixa azkenean, egin dugu hemen txorienen behin baino gehiagotan, eta saioa amaitziar dauen aste honetan, edo saioan denboraldia, pentsau dugu, atarako oskaiudan dauzkau gauza danak, eta aprobetxatzen. Garbitzen gun behar da, ja. Bai, hau ja, ustu inbida, segudan, hemen ez da ino bez egongo. Orduan, denboraldia bukatzen dagoen, ez da Donostin gauzen hemen grabatzen dagoenez, Donostiko errezeta tradizional bat ekarri dotzuegu. Normalen, arazu egoten da txangurruakin, ez dakit arazua da, baina jentiak konfunditzen ditu zentoiua eta buia edo petaka. Hau da, gazteleraz esango zen zentoiua, txangurrua da zentoiua, hau, eta gero bakitzue batzuk horrek buiak izaten denak, boi demar ditzen dienak horrek, batzutan jendeak konfundiru itxai ditu. Lixua, hona dauzka pintxo pila bat, eta besteak ez dauka ezer. Eta besteak txikixagoa da, ez dauka zer ikusirik ikusten bazu, baina igual izenez, jendiai, ez dakit itxengako zanburinekin eta pasatzen den bezala. Egia da, bitu, baten jute mazate, isostuak eta saltzen dituzten dendetan eta holan, saltzen dute batzutan prestakuntzak eroindaku hau. Eta normalean, buiakin egiten dute. Nik hau erosiot? Bai, txangurrua ez dute erabiltzen, ze garestiagoa da. Ui, tximeretatxo bat! Naturan, lanitearen kontuak. Ai, ze politxa. Ez dakit agertuko dan kamara, baina, bueno.
Hemen nik erosiot, bigarren errestarako, bakitzue gaur dala, erresta tradizionala eta 2.0an eguna. Orduan, nik ekarri dut nire prestakuntza itxeko, orako izostutako bat. Zer denbora, ez nagoen aukibet, hau zigorrekin bidauen dana itxeko, berez erosiot, eta da, 150 txangurrua eta 150 buia. Hau pasatzen da, erdi eta erdi, hau pasatzen, gero badukotzu proportzio desberdinak eta normalian buia merkiagoa izaten danez, eta, igual, ez dakit, ezagun haua edo merkatuan errezagoa aurkitzeko jendeak itxen dagoena da bixak nahaztu. Baina berez edo legez jarri inbiko zen zedan. Hori da. Hau da, zuk txangurroa erosten bozu, berez euneko txangurro izan biko zen. Bai, ez dakit lehen guzuak, ero familia artekoak, ero zerbait badaukaten beraien artean, baina, ezberdinak badie, eta hori. Hemen jakiteko onenak emeak dira, beteagoak izaten direna, eta harrero emea da jakiteko, hau sabelian, ez? Hau sabel hau, emeak izaten dute, hau, betxo, altzau egiten da. Hau, emiak, hemen, istua dauka, ez? Hau. Bai. Bestia, emian da holan zabala, eta hor, arrautzak hemen barruan eramaten dio, emiak. Eta izaten dira, haragi gehiago izaten dute emeak, arrak baino. Orduan, presiatu hauak eta horre izaten dira. Eta izaten bai jozue asko aukeran, pisuaren arabera, pisu gehiago badauka, haragi gehiago izaten du. Orduan, esan dakoa, jarriko dut, gurin pixka bat, hemen, eta izaten da, oliba. Hori ez, tripan arabera, zuk ikusten bozue tripa lodixa daukala. Emia? Zabala, zabala daukala, da hori, bustena, hori izango zen, bere bustan, imagina, bustan bat izango bazan, busten istua mutila, busten, zabala, hola nabaniko bat bezala, neska. Amigo. Bustana. Fijauko gara, hemendik aurrera. Eta bebai izaten dabe, matxardak eta arranak izaten diela haundixauak, honek pintzak. Baina ni pintzakin enuke jakingo, ze pintzatan danetik ikusi dut. Bai ikusi dut tamaina, normalean, errezena da matrikula ikustia. Hor beraldian ibili, eta hor, bustana ez da, baina zabala dukana emia da, eta istua eta luzen gaua, mutila. Bale, hemen, kipula erregosten gurin pixkatekin eta oliba olioarekin. Oin, porrua berdin egingo dut. Errezeta hau Patriz, asmatu zuen Feliz Ibarguren sukaldare handiak. Eta bere asmoa izan zen, omenaldi batero, txangurrua lehen eskuarekin jatezan. Txangurruak egositzen zituzten, eskuekin jatezan. Gaur egun buia jaten da mesela. Hau hartu eta eskuekin jango gano. Eta orduan egiten zen, hau da, langosta Amerikarrera da. Orduan, langosta egiten zen, gu gaur ingo du, Amerikar saltza bat ingo du, eta horrela jaten zen. Eta egin zuena da, orduan hori zegoen, modan zegoen. Eta nahi izan zuen, txangurrua bere tokian jarri, eta errezeta asmatu zuen. Egin zuen hori, Amerikar saltza bat, eta horrekin, gu gaur ingo du moduan, txangurruaren haragia jarri zuen, eta, hortik sortu zen, gaur egun daukan, ospea errezeta honek. Baina zen, lehen beti, normalena jatea zala, otarrizkak eta jate ditu moduan, itxaskia jaten ditu moduan, egozi eta jan bakarrik. Txangurrua zentoioa inglesez, ontxe ja inglesa ikesten zabizen garai honetan. Zeran da? Spider crab, hau da, armi-arma, itxasoko armi-armia. Eta armi-armiak badauka, armi-armian itxura gaia, ondixa horrek, bihurtu inbiza itxuraz pixan. Hemen txorienen beti esaten duguna, esaten dugu, ikuste dituzu beste kultura batzuetan armi-arma jaten da ez da egitzer da. Zen aska! Karramarruak jate ditugu guta. Hau zer da? Ardinak. Hau da, armi-arma erraldoi bat. Hauek, guk hemen kostaldean ikusten dira, holan, juten bazarete, holan, tubuakin da pixkate buzeatzen, aurkitzen dira, nik ikusi izan ditut, desente, eta umei ere hartu ere bai bat, eta beraiekin horre ie eta Ibarrangelu artien, eta aurkitu izan ditugu, gukolako. De hecho, hemen, Getarixan, badau San Antoni zeneko astegi bat, eta molusku desberdinak astendiean, eta eura kontatzen dago, jendia joeten dela, hau da emie, eta hau da arra, eta berez, esaten da, emiak diela kalitate onaukuak, bizitzan boruen. Eta gero, arrak izaten diela merkiauak, da orduan jendeak bai, igual, esaten hau da emia horra, eta nik nahi xaut arra. Igual, lehen zautzutena, daukalako pintzak igual lodixauak eta aragi gehiago dauka, orduan hori hau, bezeruan arabera. Eurak danetatik saltzen dauek. Hombre, argi dagoena, presioan bai, emiak arestio badi, ezin dana da, eme guztiak gastatuko zituzten, bakarretanak emiak eskatzen, emiak eskatzen,
Eta orokorrenik ez da jendeak galdetuko duen, Eta zuk Zaporian notatze dozu? Ez. Osa, ez da igertzen. Nik Zaporian ez, beti guri ikusi izan duguna, beti hauak, aragi gehiago daukatela. Emeak aragi gehiago daukate, arrak baino. Hori bakarri, baina kalidadeagatik eta holan goxua bat da, nik neuk, enuke jakingo ezberdintzen Zaporian ar bat ero eme bat. Nik pentsatut ez. Nik hau lehenengo notizia naukan honena, berez? Ez. Ni beti izan da, bete hau da. Nik jandutenak ez dakiz emi edo arrazin, baina goxo-goxuak beti. Txangurruak, beti txangurruak. Hori da. Eta gero, oskoliak inbe bai da hor gauzia, zebakitzu, itxen daura oskolan aldaketa, iraietik urrira. Bai. Eta orduan, hor, pusten die urez, eta txangurruak ustu itxen die. Bai. Orduan, jendiak edauka oitxuria jateko txangurruak gabonetan, baina gabonetan berez esan izango garairik onena. Izango zen urtarretik aurrera. Berez, bakit, itxaskixak eta bai izaten dela, holan gabonetako gauzaba, segeratzen da holan dotoria, moruen, baina aurten, aukeran, beste itxaski batzuk aukeratu ze, hori, ez da sasoirik onena. Zezkinien, hortxe da biz garatzen apurtxo bat, ez? Eta badao jende bat amorratua. Ni, itxaskia gustatzen zaizkit, ez? Baina, ez da gizu batzuk etxian zerbait kapritxo modua, mariskada bat eroin behar dut hartu, eta olako toki batera juten dira, eta kaja handi bat erosten dute, itxaski ezberdinekin, hor prezio ezberdina daude, orduan segun ze abakantoa, otarraizkak, txangurrua, edo dan alakua. Eta hartuta hori bakarri besterik ez, plater bakarra da, ni? Bueno, bai, kusua da, baina enaiz erotza horra... Zein izango zen zuretzako lan lujorik handixena? Lan kapritxo bat emotie gure oso? Behitu, bihar zuri prestatu behar dizu dana, agian igual bat. Bixar txorienetarrentzako, bixar txorieneko denboraldi honetako azkenengo atala da, azkenengo saioa, zigorrek sorpresa badauka prestatuta eta ez da gure esati zein dan? Berez, geratzu zaitxeste, gaur bukara baino. Zua esarratzen zainien, malaletxe handia dako zu? Ez, nahi dut esan, gero reakzioak eta jakiteko. Zimaz, holan. Zer biztazu, merengia bota urpegizan? Nik imaginatzen hau zuelako zerbait zuri egiten? Bai. Baina ez diazu erantzun. Zergatik erasotzen hau zu beste galdera batekin. Nire galdera esan. Bale, nire galdera, erasoen bihozta zuzoko bixar. Zuri, sorpresa horretan. Mesedez, Patrik, sekula. Ez, ez daukat mala hostixa ez da, Ez. Osea, ondo hartuko duzula. Bai. Bale, garrantzitsua da. Edo bestela saiotik kanpo, ikusiko zu. Otderrek horrezaten dana. Vendetta. Ja, baina hau zuzenekoa da, Patri? Gero... Aki, saioa bukatzen danean horregatik esan dut. Igual datorren denboraldian zigor agertuko da hor, partxe batekin bagixan, eskuari. Biteri, mesedez, ez. Bueno, hemen, itxaski kremarako prestatzen noa pixkate barazkiak, jarri dut oliba olio txorrota on bat, eta bero dauenean, ingo dituguna da, lehenko hemen, zandakoa daude hemen, otarrainskak, ganban buruak, pixkat danetik. Hau ingo duguna da, irula buelta hemen, gorritu, gero barazkia gutxi gora era horrela txikitu eta botako ditut, erregoziko ditugu hor pixkat, eta tomatea, baratxuria, patxar apur bat, patxar pixkat, amerikana bat ingo dugu. Eta hor gero, ingo dana birrindu pixkat, eta nina duena hemengo zuku guztia ateratzea, eta horrek egia dan, esan, gure gaurko txangurruari zaporea handia emango diola, eta, bueno, hori esan dakoa, Felixek esaten zuen moduan, Felixe, xixito ero ditzen zioten, lako? Xixito? Bai, hori, bueno, horrek eskola zeukan, hostaleritzako, hostaleritzako xixita, hostaleritzako eskola zeukan. Honek, ikusiot, karramarruak eta honek oskola barik, baina txikixauak saltzeitxuste, berezixak nik uste harrapatuko itxustela hor justo oskola aldatzen da bizenian, eta itxen dio oskolik ez daukien ez, da holako otarrainska bat zuritzen dozunean testura hori, eta orduan hori jaten da holan. Eta ditzen jako, bai, bueno, eske ingles ez asamina, gero gure lagunek imei ez blonka botako ez dugu, baina soft shell crab deitzen da. Eta karramarro bat holan txikitsua, da petaka bat moruan, buiatxo bat moruan, baina holan txikina, eta dauka oskola oso fina, orduan hori holan zuzenian frigitzen dozu. Eta oskola guzti jaten da? Bai, datorren denbora ditxan, zei, sostuak saltzea itxuste, nire hausoko denda baten, ekarrikotzu. Ekarrikotzu, bai, holan utzik jaten die. Holan tempuran edo, oso goxuak.
Oso egia da, bueno, hemen itxasoa badaukagu, ohitura eta kultura itxasoko gauza jateko, baina inoz aukera izan baduzue Japoniara bidaiatzeko eta hango arrain merkatuak ikusteko aukera baldin badukazue ikusgarria da. Guk ez dugu jaten itxasotik ezer. Esan daukien olako aukera sortatia, ez? Zabala, oso zabala, ikusgarria, baina hori esaten zu, baina hau existitzea alda. Badaude arrai batzuk, ez da, ikusita ere beldurra ematen dute, ez da, ikitolako pelikula, ez? Fikzioko pelikula batetik ateratakoa. Bildurra emoten botzue txangurruak, bakitzu etxean kosina hau bidala, beraz, bizirik erosi biozu, eta gero uretan egozin biozula, hiltzeko. Eta batzuk, esaten daue, egun artean, Zigor, Iturrieta, hor, ospina mabajekala, muturrian, apurtxo bat animalixa moskortzeko, eta estaixen oso ondo enterau, estaixen hainbeste sufriru, ez? Egia da itxaskiak eta egosteko abakantoak eta olakoak, normalean urberotan sartzen duzunean, mugitzen hasten dira eta hankak apurtu egiten dira. Hankak apurtzeakin zeiten du, sukupila bat, bere sustantzia bota egiten da. Orduan, muturrean botatzen zaio ospin pixka bat, eta horrek egiten dituzu tontotu egiten dituzu. Orduan, geldi egon da itxasen. Hori ostele izan erakusten izuten zerbait da. Txangurro gixakua. Zer esango izut. Prozesu ikusten duzulako eta... Jaten ditugun animalik gehiena bezala, ez? Eta, baina hori ez da lanik txarrena segitxuan etorriko da, ze izango da txangurrua garbitzia. Bai. Horrek bai daukala... Horre bai ematen duela lana. Eta egia da gu, jartzen ginean jatetxetan da holan, bata bestean ondoan, da kontori, hor mundua holan konpontzen genduen. Eta, hor txinge, hitz egiten ordua juten ziren, eta aurrera egiten zen. Nik ontxartu dute holako aitxuria etxen gauza aspergarriak esan binabe, baina holan fregatzen abilenian, eta holako gauzak garbitzen, da holan, altu dut itxuria podcastak entzuteko. Nik kotxean noa juten entzuten podcastak, oso interesgarria de pila. Baukatzu hor, aukera pila bat, eta hori ikuste dituzu elkarrizketak, holan, ez dakit, azkenean irrati saioak bezala die. Hora ikuste dituzu, eta hori entzuten zabizen bitartean, aldozu txangurrua garritxu. Esan? Patxarra. Hau bien bitartean, erregosten. Oso ondo? Ardo txuria. Zezabiz, dana atzeratzen ez garbitzeko. Dana atzeratzen hori ez garbitzeko. Ez, gero ingo du, baina horrek ez dauka misterio handirik. Tomate saltza, eta tomate hauek inditut hartu, eta hain zuritu ingo ditu. Ikusiko zuen zerrez ikusten duen gero urrotzetan sartu, egosketa hori mosteko, eta hauek zuritu, eta ingo ditut, zati txikitan mostu. Bien bitartean, honek ia ordutxo bat egon behar du hemen erregosten. Hau ere murrizten jongo da. Tomate bat horra laukitan botako diot, eta gero, ingo duena, arraizaldarik ez daukadanez, baina bai gure txangurra egoskeetako ura, pixka botako diot honi, eta gero erakutziko izu nola garbitzen dan, eta... Donostiko itxasoko ura ez atozu? Pixkat bai, hemengo urarekin lehunduta. Gure kipula eta porrua ondo erregozita. Hemen dauka tomatea, indudala zuritu, hasiak kendu, eta txiki moztu. Ona, eta hau ere, beste 10 minutu erolan, erregozten jongo gara. Hemen salda bota diot, bota diot tomatea, gero salda, eta oin hemen utziko dugu beste 15 minutu erolan irakiten, eta jongo naiz txangurra irekitzen, oin. Txangurra nola irekitzen da? Hemen dik, oskola hartu. Bitxu, errex. Hombre, hau erresa da. Hor zerbizatu bizu? Hemen, ordan iten da, hau da, goa izango sana, hau kendu iten da, klak. Haiene. Hau, klak, kendu iten da, hemengo haragia erabilingo du, hau jatekoa da, hemen baduka jatekoa, eta jatekoak hemen jungo naiz pasatzen. Hau garbitu ingo dugu, eta oin, hone dia brankeak, honek ez die jaten, hau, kendu iten da. Ordan, hau, kendu, hankak, garrantzitsua atzerantza aitea, eta hemendik haragia atatzen da. Haragia holan, eta eroingo dituguna da, mailu batekik, klak, apurtu, haragi guztia atera. Hori hankekin. Eta hemendik, hau erdikoa, hau da manjarra. Hau, dana da... Hori da goxuena. Hau da goxuena, igual, bai. Korala edo? Korala esaten dana. Hor, ematen duela oiuan hori, ez, hau da, zoragarria. Eta ero iten dana da, hemen muturra hauken du,
kendu. Oina, gutxi horera aurreatzen zerrin bar dudan. Segero denbora aukiko dago. Segero, beharko dut denbora. Zindartxu zauz, Iturrieta? Biuna da, benetan. Bai. Hankak, esan dako, hanka guztiak kendu iten dio lan, bak. Hau gero erabiliko dut, hemen dikenduko dut. Bixau, injarra baino izaten da trebesia hortan, ez? Jakin inberda norak atirain. Beste aldera iten bauzu, zemendiko lan aragi pilo bat atatzen dugu. Beste alderantza iten bauzu, apurtu iten dira. Eta hau apurtu egin da. Orduen gero nola kentzen da, beharko dugu olako broxeta bat, hemen sartu, eta hortik tirain. Tirain, eta hemendik aragi atarako dugu gero hemendik. Hemendik aragi atarako dugu, hemen pilo bat, hau, azkenengoa kendu ingo dugu, eta nahi dizuedana erakutzi, hemen sortzen diren kaiolatxoak. Kaiolatxo hauek, hau egiten da, itxupate. Horrela, moztu. Bai, erditxik. Hori bai labanaken. Bai, hau labanakin. Eta hemen daukagu aragi gehien. Eta hau junbar da bain, pazientziakin, laban baten laguntzarekin. Esan dezagun, olako bitxo handi batetik, atarako dira zenbat gramo bezala. Bi pertsona handoko, ez? Ez da geisha handako atarako. Hombre, kontutan euki hor barazkia, moitu hori pixka. Bai, gurot esan gu, zutani bigara, hemen 10 pertsona gauz guztia, hau 2 pertsona handako izango da. Bi bai. Baina hori beta tamainoan arabera. Esan guretako izateko. Bai, bi. Gero lantaldea duka jutea, hor bueno, hemen inguruan badago jatetxe bat, hola menu oso interesgarria dauzkatenak, eta harinak, eta horra jutea daukie, eta hau gaina txangurroa, itxaskiak eta alergi pila bat duten die. Osa, alergina da, mundu bat, Bai, mundu bat. Eta, bueno, itxasotik bagoiaz, itxasuan bakarrik ez da hauz, itxaskisak eta arrainak, alak bebai, hor da biztartian. Eta ontsa, ikerketa bat indabie, eta indabie olako plastikozko poltza batzuk dira biodegradabiliak. Zertako dira, Plastikoak jendia bakitzu nola botatzen dagoen. Eta zela ozenuak eta itxasuak plastikoz beteta. Orduan ikertu daue, badauela olako alga bat, nahazten dozunean plastiko apurtxo batekin eta gero algekin, bihurtzen dela olako material malgu bat, elastiko bat bezala, da emoten dagoela guk erabiltze ditugun plastiko poltzak. Baina, daukan berezitasuna da biodegradabilia dela gero uretan. Gero itxasoko uretan. Berez itxasoko uretara bueltatzen badabe, hori deskomposatu itxen da. Orduan, hortxe dabiz ikerkuntzak itxen eta nola produziru hori masian edo, asko, ez? Asko. Ezin da nahin, ala ere, bota inon plastikoa, mesedez. Eduki ontzi horian plastiko guztia, mesedez. Eta, ekite maitu izatea, hobeto. Hori da. Eta asko kitxegu bebai, hori ez, ingurumenagatik, baina bebai, ze honek itxaso espixan dabizen animalixok honek, sufritzen dabe pila bat. Hor plastiko hartien ibiltzen die, plastikoa jaten, da azkenean, kalte itxen dotzau, mundu osuai. Bai, beraz hortan kontuz. Zenbat eta zenbat daude, ez, ordokak eta tratatzen dutena, animaliak plastikoa jaten dutena, enredatuta geratzen diena bertan, eta kontu pixatekin ikasi behar dugu, eta batez ere, zigine ez bota ez, itxasuan, ez mendian, ez inoan ez. Ez inon bez, garbitxu. Hori da. Gu Patri, esan dagoa, hau 10 minutu irakiten olan, iragazingo dugu, birrindu eta iragazingo dugu. Eta hori izango da, gero hortik arrain sopa bat indezakegu, ero guk honi botako diogu. Eta hori niri uzia zue hemen geratzen ez, zuela untza beharko dute, Bai, lagunduko zut. Eta guazen hauek pixkanaka, aragi guztia, ataratzen. Eraztunak endu bihot. Hemen dena mamurtuta. Hemen garrantzitsua da gero eskuak olan sartu eta zerbait gogorra ez aurkitzea. Batez ere jatetxetan. Etxerako bada, jatetxetan norbaiti ordaindu ondo platerrenatik eta zerbait gogorra ikoskaitia. Esfoliantia. Bai, esfoliantia bai. Ez, guk ondo pasatzen genuen eskuekin ondo mamurtu. Hemen, tomatea ja erregozi zaigu. Patxarra. Ondo. Hau sorpresia emon biztasuna, zera betilia kentzea. Ez, bihar, da sorpresa bihar. Piskat, hemen erreko dugu. Eta gero, tomate saltza koiarakadatxo bat. Eta gure txangurrua berta gotako. Hemen dago, indu gana, ez dut birrindu, oskolak eta ez ditut, birrindu alko gendun, itxaski
ero arrain sopa iten duanean dana birritzen dut, baina nahi dut likidoa bakarrik. Orduan, hau, behin murriztutakoan, gure txangurro bertara. Boa. Ze ondo, nahiko krematxu geratuko da, ez? Honekin bakarrik, be? Bai. Hau, nik egia esan, egia da gero labean sartzen duzunean... Zukatu mingai bat horrek korolak eta danak hartzeko? Ekarri. Edo uziko ez gero gia purtxo batekin Ekarri, hori kalterik, hemen bota ez da bota behar, ezer. Honek, irekin aldi bat hemen, eta gatza eta puntua oin da hemen hartu behar diguna. Gehiegi ez dugu hemen, zebestela pasatu ingo, ez dugu nahi erregostea gehiegi hemen. Pixkat horrela, gatzik, lehen kutsi bota diot, orduan, gatz pixkatxo. Lehen aipatu dugu San Anton getarako moluskuen da azte gisa, eta hor geratuko da getarian, zebakizu Elkano, agertu dara, agertu dara beste behin bebai, zerrenda horretan, deitzen da, opinioitaz about dining. Eta horretan agertu da, bigarren jatetxerik onena, bigarren jatetxe informalik onenetarikoa. Elkano jatetxe getariakoa. Juan Sanurtian, lehen atara esan bai ez Juan Marina. Juan Marina Elkano hori ja, bueno. Eta hori, Juan Sanurtian izan zen lehena, da urten bigarrena. Egia esan, bitu, lagun batzuk Peru arrasate eta izan ziren bertan, eta esan ziren jantzutela, baina oso, superrondo gaina, Aitor oso txorienen izan gendun. Ia, zu eman zion txorieneri, parrilla hor jarri zion topera, gero juntzan enkargu bat eitera, eta... Hor dauen markia Aitorrena da? Aitorrena da. Baina, egia esan, tipo artista, zugaldian oso ona, eta persona moduen, gu berarekin egia esan, oroitzapen oso ona dauzkat, eta, hor daukandik bai, bere jatetxera joateko... Etorri lagunekin nahi, behitxu guk hilebetian 25 euro jartzen txugo lan kontu korronte baten. Bai. Eta oso gazteixa danez, hor, egoten gara urte bete, 10 hilebete, 11 hilebete, eta urtean behin itxen dugulako baskari bat dotoria, horako jatetxe baten, zebestela, igual, pagetako lan... Bai, golpian, igual, ez? 200-300 euro, nios, asko da. Zerbait aurreratuta da mazue, ez? Hori da, guk hilebetero jarten dugu, da holan 25 euro hilebetien ez da kostaten. Eta holan jueten gara. Bai, guk hori lantokian iten gendun. Jartzen genituen astean, 3-4 euro, ero 5 euro, astean jartzen genituen, ostiraletan. Hau bai ogixakin jateko, ez? Ai, inoz! Zigorrek esango zaben bezala, letxe gorrion. Letxe gorrion, dana barrura, hemen... Hau! Zetakizetako esan dutenik ez ebez. Hor, bai. Honi, ogi birrindua, labea daukat, grilla, goitik, berotzen, 200 gradutan. Eta ingo duguna da, hemen geruzatxu bat egiten zaio, txigortuta, bitxea da, ze batzuk esango da, joain krematxua geratzen da, nik pentsetan hauen bexamela saukala. Ze hain geratzen da holan krematxu, ez dakizu, pentsetan dozula daukala, holako zehoz eta ikusten dozuen bezala bakarri da. Amerikar saltza bat eta barazkiak, ez dauzka ezer gehiago, honek, Osasuntxua. Bai. Eta hau labera doa. Denbora, 5 minutu, ero zuek gusten duzunean goikoa ja, horako kolore poli batekin dagoela, orduan jatera. Me cago en la leche. Uiene. Kontuz, Jo, ido, sarto, me sarto. Ja, ze kolorea hartu duen gure txangurruak eta... Gure zu platertxo baten jarri? Venga, plater baten, venga, bai. Plater... Hortxe? Hola, mintzat, altzau. Hori da, ez haitxezen. Oso ondo, Adri. Hor ikusi aiot, oso ondo, benetan. Zen. Hemen daukazue. Txangurrua labian edo txangurrua Donostiarrera da. Lana, badauka. Ez dizut esango ez, baina nik ustut emaitza goierrekin. Zerekin jan bizu, Ni sardezkarekin jan behar, no? Nik goierrekin. Sartuta, ez? Txiki hartu, bai. Postrekua ze ez. Txon. Hau, getarien bakitzu hori Elkanok irabazizala bigarren hori zerrendan. Baina lehen txangurrorik ez dut etxirera mango, Bai, Patri jango da. Hala, agur.
Ba, zerrenda horretan, beste jatetxe batzuk agertzen ziren Europan, 150. Bai. Hau osten da bitartien, esango zu, bigarren Alkano, Bai. sortzigarrena Casa Julián Tolosan, Bai. eta lehenena, Txorieneko sukaldean Miramon. Bueno. Esto no ega mamari bierra. Baiko, baina, ez da... Joe. Hau bero da, biteli. Bai. Bero da, bai. Oso Bueno. txara, oso txara. Bero bezain goxo. Ez probatu hau, benetan, ez aitondo. Ez aitondo atera, ez pena. Landalde sentitzen du, Patriren bihar, ze prestatu, zube txangurruakin. Txangurua, bai. Bai. Ba, ez diot ondo zapore hartu. Nik ez da. Baina oso txara eta zego, ekipo. Sentitzen Jose dut, ona, aukeran, erremolatxa olako tartar batero Nik olako ez dut zerbait. hau zabaldu, horan hau ona bota, eta hau izango da nire errezetia, eta jazta, bagoia, zagur. Ez. Ointxe beste errezta bat, tokatzen gaku. Zer izango da? Hanik txanguru erosio jain, jakua lehen erakutze dutzuetena, eta ingo bitxugu, ba, horako pintxo batzuk, bai, txangurro gainerre pintxuak laban. Eta nola Kontako ikutxuzu, zuzelan? Patri? Bota. Itxu lehenengo hau jami eta ointxe kontako zu. Ingot bexamel bat lehenengo berakatza txikituz eta gurinetan erregoziz, gero horrei botakotzat irina eta esnia eta loditxu ingot. Ogisa moztuko xerratan, txangurru eta buia nastuko ditut porru erregoziakin, eta gero jarrikot ogisa, txangurrua eta bexamela, ogi birrindu apurtxo bat eta piperautza, eta errekot labian, 5 minutu. Eta pintxo gozo. moduan, jango du orduan, oza, pintxo bat izango. Bai, bakizu, pilbon badauela, leku Bai. bat, eta itzen dauela txangurro gainerre pintxua da, oso zaguna, Bai. el globo deitzen da. Aha. Eta beraz, bueno, hango bardina ez da atarako, ze zai izango da, baina handauki gainera pintxuak die gainerriak dana. Dauki bakaiaua, txipiroia. Dena da gainerria, orduan, salamandra bat badaukate. Salamandra da, ostele ditzen ditze zaio, grilla, ero gainetik beratzen duena, hor, jatetxeak izaten dute, bai, hori salamandra. Nik, Buenak egia esan izanik, hori? salamandra, betxu, Hori izena nik ez dut. egia esan, gaur egun osteleritze ikasiko banuke, gauza pila batik galdera asko botako nizkeke. Orduan gu jute ginen klasera eta nahi genduna da, ba bai, ez dakizu, handik lehen bailen atera, eta, bueno, Pasatzen da, eta ikaslea, ez, izaten dana bat, baina egia da, ba, holako galderak eta salamandra izaten den, normalen izaten da, egoten dira, hola, holako bandeja, ez da labea moduen, ez da itxia. Jartzen duzu, eta goian dauzkalako erresistentzia batzuk, berotzen dutela pilat, eta hor dana gainerreta egiten da, ez? Eta orduan suposatzen dut hauek horrelako zerbait izango dutela, Bai. ze horrela dana gainerreta baldin bada, Ba, ziur bai, ez da ontxatara daue gainera bat berrixa, bai? eta beti galdetze duztinean, zein da Bilboko tortillari goxuena? Eta bitxu, ara bilatzen dut dauketze tortilla berezi bat, Bai. zera tortilla pintxo bat, baina gero eitzen dagoelako boiur krema bat gainetik, eta hori erre eitzen dago bai. Eta da holan gainerria superpolitxa. Ni bakusi. Hau, errezetatan eta ikusi dut, normalian itzen dela holako alioli batekin. Vale. Baina nik pentsetan dut, ze, karo, eurak ez dago Txangurruari errezetia. aliolia bai, ez, que pena, ez? Ez dakit, Eurek ez dago errezetia elkarbanatu inoiz. Eta Vale. jendiak esaten dau gainetik daukona, ez dala, hau zera, ez dala bexamel bat, Baizik eta- alioli bat. Beraz nik ingot bixon arteko lan nahazkete, eta ingot olako, bueno, bexamel bat Baratxuriak, baratxuriakin. Eta orduan horretarako ingot baratxuria super txiki. Bai, hor, holandar saltza bat, ero gainerreta egiten bada, azkenean holandar saltza da, bai, badakizu. Da oso txuria. Txuriak, Ez da ole. holandar saltza, bai. Vale. Ba, horrein aldute, musaka egiten dute moduan Grezian. Musaka Grezian egiten dutena da. Bai, hori lodi lodixa. Bai, egiten dute, ez da bexamel bat musaka Grezian egiten dutena. Egiten dute jogur krematxua bertakoa, gehi arrautza gorrinkoak, gehi feta gazta, birrinduta. Eta hemen jendeak egiten du bexamel bat, gainean bexamel bat. Eta berez, han, Grezian eta gu izan ginenean da, esan zuten, ez gu bexamelik ez digu botatzen. Da, hemengo jogur krematxua, gehi arrautza, Bai. orduan horrek egiten du gainerre kolore hori ematea, gehi feta gazta, baina mamurtuta ez gainean geruza bat. Orduan, eta bai dauka itxura dakit bexamel, zer ba, nik uste dut jendeak kanpotik jotea da, hau bexamel bada. Ez, Ba, ez. jogurrarekin egiten dute, eta honena be, ezin da, bueno, ibili alda hortik, ideia bat izan alda baita ere. Bai, bueno, hau bexamela tradizionala, Bai. gisa esan, ez dauka misteria hondirik, baina hori berakatz apurtxo batekin, ointxe ingo. Esneakin nahaztu, eta bitxartian nik esan dakoa. Zigorrei ez notzan gura lapurtzia egin dauen txangurrua, ze, bueno, ba, lan auki dauta hor,
askoz behobeto dau, hor barruen, bere eskolan barruen, beraz nik erosi otolako bat, izostutata datorrena, ditu, hau, urtsu holan, kendu ingotzat apurtxo bat. Bai, gauza izostuek hori gertatzen zaie, gero ura Eta? botatzen dute pixkat. Bale? Nahaztukot, hone barazkierrek, eme bai zigorra irapurtotzatenak. Bale. Hor, porru erregosten zabizen bitartian, etzara konturatu. Hartu Eta indiazo buelta pixkat, eman zarenean, hartu ingotzat apurtxo. Egia da, gero, kendin dio ni pixka beba izek, bueno, hor ikusiten duzu, zenbat neurria, hor, zenbat gutxiora era gaur, aragia behar nuen, erabili dituan porruetako eta behar nituen 400 gramo, hor sukaldetan, goi mailako jatetxe batean izaten da. Ataratzen badoizu gainean neurriak izaten genituen. Ez da izen bat, txankurru aragi garbirako behar dituzue porru bat eta kipula bat. Eta uste da, 400 gramo aragi garbirako porrua eta kipula, neurria hori izaten zen. Bai? Baina, bueno, etxean ez zaitezte erotu, porru pixkat ero kipula pixkat gehiago bero gutxi izatearen, ez dala eskoa zela inora, hori erra daumo guztietan. Bueno, oine gabonak etorriko dira, lasai, gaurki etorriko dira. Gabonak, baina udako porra datozena, jente asko goitura dauka, guk lehen egia da, nik autokargan eta izan baino lehen hau, kanpinetara asko, eta kanpinetan beti normalean olako etxetxo batero hartzen gendun, herrietara, hirietara joan izan garenean, ni bai izan naiz, udako etxeak ero hartzeko, ez? Osa, alokatu, gero, sukaldi izeteko hor da, kosinatzeko, eta, hori da. Hor merkeago ataraten dautela baino batzutan. Ez da ditan merke kontua nik, komodia, azkenian erosotasuna bilu. Amai horrekin dalen txikitan, barazoa jateko garaien eta beti gauza batzuk eta zintzitxunez jan, enuen nahi ibili inori erotzen, eta azkenean ni sukaldean ibiltzen zei kostatzen. Orduan, beti normalean ardu izan du, eta horre izan du danazen, ni, goizean goiz kirola ikera noala. Orduan nahiago dut izatea, nire sukaldetxoa ni zerbait gozaldu, ez egon behar izatea, agian hoteleko bufeta ireki arte ero denalako, ez? Orduan, bada, komodidadea errestasun ematen da. Baina horre, konsumide bideko gomendioak ematera gatoz gaur, begiratu inbar da, letra txikia begiratu inbar da, argazkiak eta ikusi dana, eta niko itura daukadana, olako tokietara juten aizenean, segero esaten dute, dena berdin aldala usteko, ni iritsi eta danai argazkia tartzen dira. Zuk atzesan genuen kotxeakin, sukaldea, katxarroak eta nun dauden da, armario bakoitzai, pak, argazkia denai, eta ero, ni pixuetan da, gero usten dut dena berdin. Abitxunik pixuetan ez daukatu itxuria, zen normalian hor, tarifa barruan eta sartzen da, hori kanpitzen dutzuela. Kanpinetara juten basara, eskatzen dizute gero berdin ustea dana. Bai? Bai. Honek bungaloak, gero kanpinetako txaboletan da, esaten dutena gero garbi, jasota utzi barri juzu, ez da katxarruak eta ni, gustatzen zait. Hombre, katxarruak eta ni hori joan nintzen bebai olako apartamentu batera. Kadizen egon nintzen 30 urte beti ditxunian, lagunekin ingin olako udako bidai bat. Eta aukikoen, imagina mama pertsonan dako, pixu bat etzan, etxe bat. Etxe, derra izango zen. Ahondixa. Eta hori garbi utzi bidala da, garbitxu inbidala. Eta batek gure saben utzi platerak da danasik, osea, eta nik esan dutzen, garbitzen daue lurra da olako gauzak, ez zure platerak. Eta hori gure zain utzia, beraz, hortan bai zentzua. Bai, mesedez. Ni lagun batzun neuzkan, olako ikasle pixu batean bizi izela, bakizu noiz garbitzez dituzten platerak? Ez zaukienien ja garbirik. Ez zaukienien garbirik. Hori kantzontzi bai pasoko jakon. Bai. Ez da, kantzontzi jo kontuetan enitzen sartzen, baina beraien etxean egia da sartu pixuan erojan izan itzen, eta arraska platerez beteta, eta fregaua nozien behar duzu, hau harrikoa noiz da. Lasai, baindik gaurko afarirako baduzkagu platera. Hori izan zen erantzuna. Vale, sondo, oso sondo. Segi horrela. Hori duela 25 urtero izan zen. Pentsatu nahi dut. 25 egun. Urte. Beraien egunerokotasunean hori aldatuko zutela. Adinarekin. Hori legunean batzuk bizikletan joan ginen goizeko saspiterritan eta esatez, goratzen za, lehen, saspitan gu, etxera bueltatzen ginenen ordu ontan, dekustei genituen ero batzuk hor bizikletan omendira, oinez ibiltzea eta esate du, noa doaztik horrek? Oingu gorai. Eta zer, txarto? Ez, ondo. Sasoikua, eta gure parrandak eta botan genituen, eta oine... Oin perretxiko bila, perretxiko bila, amari, gu ez, nik ez da perretxikotan. Perretxikotan kontu zibili barra, gaur egun kaparrakin, ero garrapatak guria inguruan.
Pila bat egin daude, eta benetan, jentea, ni lagun bat, ja bi ezagutzen ditut. Honek bauka. Patri, baina eske kaparra bik pikatu diete, ezin dute lau hankako inungo mammiferori jan. Ez? Katuak eta txakura besta? Ez, horrek ez da jaten zituzten, baina ez beia, ez untxia, ez txerrikirik, ez arkumerik, bi hankakoa izan berdea, egaztiak eta arraina. Eta baina jan eskero gaizki jartzen dira. Eta pertsonak. Jimmy eta letxe. Letxero. Imaginatu familian, zertaz bizitzen. Bueno, Jimmy eta letxek, pintxo hau, jarleike, ze jarri hotzagu pintxo nahi. Lehen kontautako, hori txangurro eta barazki nahasketea gero. Bexamela indogula baratxuriakin, baratxuria tal batekin, eta piperautz apurtxo bat. Ogi birrindu hauek jarri hotzat kurruskari itxeko. Eta gu segitxuan gatoz, ze hau, 5-10 minutu, labien egon bida. Zer dino horrek? Honek dino, zuriakin erreba gara, honekin. Egun ba falta zaigu, Patril, lanekoa, eta oporretan ez da juna egola osa bai guztia erreta, Jo, nik besta, baina. Latertxo bat, erorun jaren berrezko. Bai, solan denbora hitzen dugu. Ostutzen dira por bat. Hemetxe. Txikian. Ahi. Agerriko lan, bat, nios. Ez dakit probauko dugun, Hombre, probau bai. Orain segituan, ez dakit, komeni ez. Profesionala gara eta... Profesionalak izan behar. Abentxe gure txangurro gainerre pintxoak. Eta nondik eltzen da honek? Aldera ona. Zeran arroten dau? Mokaltxu hemen txikina, Oso goxua. Hau ez haitzu guztazko da ekipo, ez errez, Emontazu mokadu bat handixa, Bueno. Erraten dau. Punta hau hartu dut, bakarrik, Patri. Erraten dau, baina, zigorren amoruen, bero bezain, goxo. Eta egiten erreza, etxean egiteko... Aizu. Esan. Bixar, demoraldiko, azken txorien. Zein miozu? Pentsagozu ya, Patri, Nik bai, nik ez dauka sorpresarik. Ja, bai, baina eta pentsagozu eta... Nik oso bat, olan, urte baten jotenez, olan, tarta bat ospatzeko. Zuk? Konta, hau, emon pista bat, azkenengo eguna bixer da. Pista txiki bat. Nga? Zer? Pista txiki bat, bixarkua. Arrautzak. Bale? Arrautzak. Baina hori bihar ikusiko duzu, Zalako pista. Hemen, txorien. Ale, biagarte.